Amonak, alzei zer? Katisa naiz, nire amonari oso gauza bitzia gertatu zaio. Oraintze, kontatuko dizuet, zergaitik dabilen horren arraro. Txikia nintzenean, askotan joaten nintzen oporretan amonaren etxera. Mermelada usain goxoko etxe handi hartara. Amonak besarkada batekin hartzen ninduen beti. Ni ere izugarri posten nintzen ura ikustean. Banekien, une zoragarriak igaroko genituela elkarrekin. Goiza, une hunkigarri batekin hasten zen beti. Amonari, bere altxorra erakusteko eskatzen nion. Burua, oroitzapenez beterik, argazki albuma irekitzen zuen. Eta nire galdera guztiei erantzuten zien beti. Horko neska txiki hori, zu alzara amona? Nire antza duzu. Ondoren, erosketak egitera irteten ginen. Okindegira eta arategira. Oso gustura laguntzen nion nik arategira amonari. Amonak gaztetan antzegin zuen lan. Gezurra dirudi, Etxerako bidean, tipi-tapa, parketik itzultzen ginen beti. Eta ogi apurrak banatzen genizkien atei. Atei begira egoten ginen pizkatxo batez. Eta amonari benetan politak iruditzen zitzaizkion. Arratsaldean, sukaldeketan ibiltzen ginen. Askaria prestatzen. Izugarri maite nuen amonarekin sukaldean aritzea. Gure espezialitatea, txokolateko pastelak, kremaz bete-beteak. Amonaren mantala jantzita, osagai guztiak isurtzen nituen. Koiara miaskatzen ere uzten zidan amonak. Izugarri ondo pasatzen genuen elkarrekin. Gauean, nire adina zuenean zer egiten zuen kontatzen zidan. Eskolaz eta egiten zituzten jolasez ere hitz egiten zidan. Izugarri atsegin nuen amonarekin ahots leun eta lasai entzutea. Biziki maite nituen amonaren kontakizunak. Lokartzerako orduan, bere kanturik gogokoena abesten zidan, besoetan gozo hartuta. Antxon bat eta antxon bi, buruz dakit oraindik. Baina, egun batean, amonaren etxera joan nintzenean, zerbait oker zebilela konturatu nintzen. Amonak esan zidan, egunon, Rosa! Baina, ni ez naiz Rosa. Amona, okertu egin zara, nik Katisa naiz. Txantzetan ari zela pentsatu nuen. Baina zoritzarrez, esen txantzetan ari. Izenak nahasten hasi zen benetan. Batzuetan oso gauza arraroak esaten zizkidan. Adibidez, zato zaita, txoriak arrantzatzera joango gara. Orduan, paiazo izan nahi zuela pentsatu nuen. Baina, gero eta tontakeria gehiago egiten zituela ikusi nuen. Amonaren buruan, zerbait gaizki zebila pentsatzen hasi nintzen. Zapatak, oskailuan sartzen hasi zituen. Eta okerreko bidea hartzen zuen. Ez zuen bere ohea aurkitzen. Egun batean, ahosapia jaten saiatu zen. Konturatzen zara, zertan ari zen begira ibili behar genuen beti. Eta orduan ulertu egin nuen. Nire amonak ez zuen paiazo izan nahi. Gaixorik zegoen. Eta gaixotasunak eginarazten zizkion gauza arraro horiek. Sendagileak Alzheimerra zuela esan zuen. Alzheimer? Galdetu nuen nik. Izenak ez zion axola. Amonak laguntza behar zuen. Orain, nire amona ez da etxean bizi. Etxe handi batean bizi da, bera bazalako aiton amon askorekin batera. Erizainek oso ondo zaintzen dute. Amonak ezin baitu berak bakarrik jan, edo bere burua garbitu, ibiltzeko ere laguntza behar du. Eta ezin ditu nire hainbeste gustatzen zitzaizkidan pastel gozo haiek egin. Triste nago, amona lehen bezalakoa ez delako. Baina askotan joaten naiz bisita egitera. Eta badakizu?
Orain, nik eramaten dizkiot txokolateko pastelak. Nik erakusten dizkiot argazkiak. Nik ateratzen dut paseatzera. Eta nik kontatzen dizkiot historiak. Egia da, ez da lehen bezalakoa, baina nire amona izango da beti. Eta bihotzez maiteko dut. Hitz egiten diodanean, badirudi ez didala esertzo ere ulertzen. Baina, badakit, badela beti ulertuko duen gauza bat. Izugarri gustatzen zitzaiona. Gure musu handi zaratatzua. Eta ala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan eta atera dadila Amurrioko plazan.